Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, ongi etorri. Maiatzak 24 dugu gaurkoa ostirala, atzo eta eren egun badakizue eztabaida politikoak izan hartu genituela asteburuko hitzordua dela eta hauteskundeak direla eta, baina gaur normaltasunera bueltatuko gara edo bueltatu egin gara. Gaur kanpaina politikoa ere amaierara ailegatuko da, asteburua hausnarketarako izango da, eta esan bezala orduan gure aldetik ere bi eztabaida horiekin hausnarketarako tartea izan dugu eta gaur egun normala, bi elkarrizketa izango ditugu. Miren Aldasoro ikerlaria gurekin egongo da, datorren astean Baionan hasiko den Ikergazte Kongresuan parte hartuko du eta Zaguzarren inguruko proiektua da berea eta gero Miren Aldasorok xehetasun guztiak emango dizkigu. Hortik sortzen jaiaren ebaluaketa egingo dugu bigarren elkarrizketa batetan, badakizue pasatako asteburuan izan ospatu behar zutela sortzen jaia, baina eguraldiak zapuztu egin zuela besta eta orain dirua jasotzeko deialdia egin dute, gero jakingo dugu gehiago. Eta programari amaiera emateko musika on atala izango dugu. Kantu eta hitza programaren bigarren saioa eskiniko dizuegu. Olatz Salvador musikaria eta taldea musika eskaini zuten eta gaur zuek kontzertu horretaz disfrutatzeko aukera izango duzue. Az gaitezen. Efemerideak, 1585 urtean Herbehereetan Leideneko Unibertsitateak nomenklatorra argitaratu zuen, liburutegi bateko lehenengo katalogo idatzia. 1943an orain bai, bestalde nazismoaren testuinguruan Josef Mengele heriotzaren aingerua ezizenarekin ezaguna egin zena Auschwitzeko sendagile ofizialean bilakatu zen. Goazen gaurko titularrak ezagutzera. Suitiberia, Jordi Bernadoren 42 argazkiz osaturiko erakusketa, Zoelan egongo da aste honetan. Ekainaren 22 arte, gizarteratzeko goi mailako 19 teknikari lanpostu, oposizioen bidez eskaerak aurkezteko epea izango da. Nafarroako gobernuak 100.000 euroko diru laguntzak emango ditu desgaitasunak dituzten pertsonen oporren programarako. Labek bere lekua berretsi du foru administrazioan gehien bozkatutako sindikatu gisa. Foruzaingoa eta Burlatako udaltzaingoa zirkulazioko istripuen arreta koordinatzeko akordio bat egin dute. Roland Garcesek amaiera eman dio maiatzaro jaialdiari. Eta bukatzeko 60 musika banda eta Iruñeko erraldoiak batuko ditu La Pamplonesak mendaurrea ospatzeko. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusiak hau dio, mediku nafarrek greba atzeratzen dute gobernu berriarekin negoziatzen hasi arte. Azaleko argazkiak Caritas erakundeak San Ferminetako tombolan banatuko duen sari konkretu bati egiten dio erreferentzia. 175. urteurrena ospatzeko sortutako egutegia, hain zuzen. Izenburuan erakundearen mezu bat dago, etxe bizitza arazorik larriena da. Diario de Notiziaseko lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Nafarroak 8,19 langabezi tasa batekin itxi du legealdia, estatuko basuena. Argazkian adineko gizon bat ageri da, 5 zahar etxe berrik 775 toki eskainiko dituzte Iruñean eta Iruñ herrian izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusiak maiatzaren 26ko tokiko hauteskundeei eskaini dio tarte bat.
Bi hautagaien esaldiak paratu dituzte, hasteko Asironen hitzak. Iruñea orain dela asko aldatu zen kalean eta hautesontzietan ikusiko da. Ondoan Bilbon PNV-ko hautagaia den Juan Mari Aburtok hau dio, identitatea defendatzea ez da ekitaldi batekin handiekin kontra jartzen. Azaleko argazkian KAF Iruneko amiantoa dela eta zendutako gizon baten heriotzari egiten dio erreferentzia. Azaleko irudiak. Titular hau dago, Iruneko KAF amiantoak utzitako dolua. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu, Berria egunkaria lehendabizi. Azaleko argazkiak izenburu hau ez hori badoa beste berri batekin barkatu. Metaleko grebak Bilbo hartu du deritzon edukia daukagu. Horren azpian Iruñea alkate makila hartzeko lehia irekia dago, Bizkaia nazioarteari eta azpiegitura berriei begira datoz proposamenak, eta ondoan zutabe batetan berri gehiago, ekonomia arloan eroski bazkide bila ari da bankuekin duen zorra kitatzen laguntzeko. Horren azpian ekonomiarekin jarraituz, KAFek Suediako enpresa bat erosi du negozioan aurrera egiteko Europan. Mundu atalean, Modi eskuindarra berriz nagusitu da Indian munduko hauteskunde prozesurik handienean. Kirolari dagokionez, Sprat lider jarri da lasterketan 12 segunduren abantailarekin. Azpian, kultura arloan erradikalak ginen Labakarekin eta Egizabalekin, gai berriak eta umore serioa uztartuta. Kulturarekin jarraituz, Usopop musika jaialdiak 10 urteko zikloa itxiko du asteburuan, eta amaitzeko izkinean bizigiro atalean, zerriekin trebatu eta pertsonen azaletara ekarri izenburua daraman edukia. Amaitzeko, goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. AHT-aren kontrako eta tren soziala bultzatzearen aldeko jarrera hartu dute alderdi politiko batzuek. Hori dio lehendabiziko berriak. Ondoan beste bi albiste. Kolorez jantzi dituzte auzoetako elkarte zenbaiten egoitzak. Eta azpian amaitzeko, Esteribarrek, Irunberrik eta Martzillak seme kutxun izendapena kendu diote Frankori. Goazen Iruñerriko agenda ezagutzera. Gaur arratsaldeko 4:00 aurrera eta baita bihar ere Nafarroa Arenan Iruñarrok musika jaialdia gauzatuko da. 2 egunetarako sarrerak 25 euro balio du. Gaur arratsaldeko 8:00 Barainengo gaztetxean Barainengo 6. kopla txapelketa musikatua burutuko da. Gaur eta bihar arratsaldeko 8:00 Nafarroako Unibertsitateko Museoan dantza ikuskizuna isilizketak izenburupean. Sarrera 16 eurokoa da. Amaitzeko, bihar eguerdiko 12:00 aurrera Burlatako Euskal Herria Peñan, Maiatzarrok jaialdiaren azkenengo saioa burutu egingo da, bermuta ere eskainiko da, sarrera libre. Gaur zeruan lainotsu egongo da eta noiz behinka euria egin dezake. Ipar-haizea bolada gogorrekin arratsalde partean. Temperatura maximan nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Larunbatean zerua tarteka lainotsu egongo da eta noiz behinka euria egin dezake batez ere goiz partean. Ipar-haizea bolada gogorrekin arratsaldean. Temperaturan aldaketa handirik ez. Igandean prezipitazio gutxiago espero dugu. Iparraldean oraindik ere zerua oso lainotua agertuko da eta euri pixka bat egin dezake. Kantauri Isurialdean gainerako tokitan lehen ordutan zertxobait busti badazaka ere, euria oso urria izango da. Hegoaldean litekena da, egunak ateri eustea eta ostarteak zabaltzea, batez ere Nafarroko hegoaldean. Haizeak indarra galduko du kostaldean, baina ziertzak oraindik ere zakar jarraituko du. Eguneko temperatura beroenak pixka bat igo daitezke. Ezagun aurrera Iruñerriko berriak birpasatuz, zizur lehendabizi. Txakurrei amorruaren kontrako txertoa jartzeko egune ekainaren batea izango da larunbatarekin goizeko 9:00 eguerdiko 12:30 arte.
kulturetxearen atzekaldean alde batetik, eta eguerdiko ordu batak 20 gutxitik ordu biak eta laurden arte bestetik alde zarrean. Eraman beharrekoa eta bestelako informazioa udal web orrian, Zizur Nagusiko udalaren webgunean aurkitu daiteke. Berri gehiago, maiatzaren 27tik maiatzaren 29 arte, Zizur Nagusiko musika eskolan matrikulatzeko epea zabalik izango da ikasle berrientzat. Kasu honetan, informazio gehiagorako ere, udalaren webgunera jo daiteke, edota 948-189-541 zenbakira deitu. Honetaz gain, bestak iragarriko duen kartela aukeratzeko txapelketa deitu eginda. 18 urtetik gorako pertsonek hartu dezakete parte bertan. Teknika librea da eta epea ekainaren 14an itxiko da. Informazio gehiago formatuaren gainean ipini beharreko testuari dagokionez edota bestelako kontuak kontsultatzeko, udal web orrira jotzeko aukera dago. Amaitzeko, Zizurrekin, Zizur Nagusia jasangarriagoa eta sozialagoa bihurtzeko xedearekin edo helburuarekin, maiatzaren 28an datorren astean Agenda 21aren gaineko foro irekia burutu egingo da. Zizur Nagusia proiektua eguneratzeko prozesuan da momentu hauetan eta orain hiritarrek aukera dute bertan parte hartzeko. Esan bezala irekia da eta. Egin dezagun aurrera, Atarrabia, bihar maiatzako 25 larunbatarekin Ultzama ibaia eta Ezkaba Txiki mendiaren garbiketa burutuko da auzolanean. Goizeko 9etan hasiko da dena, esan bezala, bihar, erretiratuen taldearen ekimena da hau. San Andres Eskau taldeak, Karrikaluzek eta Gaztelekuek ere parte hartuko dute. Izena emateko 012 telefonora deitu behar da edo ayuntamientoabildua@bilaba.es posta elektronikora idatzi. Egunean bertan ere apuntatzeko aukera izango da. Aipagarria da gainera, herriko hainbat artistek horma irudi bat eratu egin dutela iaz jasotako zakar guztiarekin. Kontu gehiago biharko maiatzaren 25erako larunbatarekin. Amorruaren kontrako txertoa txakurrei bihar jarriko zaie Atarrabian. Zehazki goizeko 10etatik ipintzen hasiko dira, eguerdiko ordu bata terdiak arte. Landazabal industrialdeko udal biltegian izango da Arrasate okindegiaren atzean. Eraman beharrekoa kontsultatzeko eta informazio gehiagorako Atarrabiako udal webgunera jo daiteke. Atarrabiarekin amaitzeko kontribuzioa eta zerga bateratua borondatez ordaintzeko epea ekainaren 20an akituko da. Data hori kontutan hartuta ere, data hori barne. Xehetasunak Atarrabiako udalaren web orrian. Bukatzeko Nafar hiriburuko berriak, Iruñeko albisteak. Iruñeko auzoetako hainbat pertsona eta kolektiboek Bustintxuri, Sanduzelai, Arrotxapea eta Ermitagainako komunitatearenak diren eraikinen hormak margoekin apaindu egin dituzte. Iruñeko udalaren kolaborazioa izan da ekimen honetan. 2018 urtearen amaieran hasi egin ziren honekin espazioak prestatzen bizi berritzeko helburuarekin. Horma irudiak dira eta alde zaharrean egingo da hurrengo horma irudi hori. Konkretuki Santa Ana plazan. Santa Ana enparantzan edo plazan ere pregoia irakurriko da bihar maiatzak 25 alde zaharrearen egunari hasiera emateko. Korporazio txikiaren eskutik egingo da pregoiaren irakurketa goizeko 11etan. Egun osoko programa izango da ospakiztunetan murgildutak egoteko. Herri bazkaria, kalejirak edo kontzertuak, musika emanaldiak ekintzetako batzuk izango dira. Iruñearekin bukatzeko eta ospakizunetan dabilen beste talde bat La Pamplonesa da. Mendeurrena ospatzeko egun urte hoiek hain zuzen ekainaren 15ean milaka musikari erraldoiak eta buru handiak kilikiak elkartu egingo dira. 60 banda baino gehiago izango dira ikuskizun bat eskaintzeko. Arratsaldeko 7:30 aurrera Iruñeko kaleetatik ibili egingo dira zezen plazara iritsi arte eta bertan aipatutako ikuskizun edo emanaldi hori eskainiko dute. La Pamplonesak 1919 urtean egindako lehendabiziko emanaldira itzuliz. Sarrerak 3 euro balio du eta La Pamplonesaren webgunean eskuratu daiteke.
magazinaren bigarren zatiarekin. Bi elkarrizketa izango ditugu eta musika on atala. Goazen! Hauteskundetako emaitzak zuzenean, Xaloa telebistan. Pasatako asteburuan sortzen jaia ospatu zen eta gaur ebaluaketa egiteko Aitziberrizeaga dugu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Lanpetuta eta triste. Esan behar, gazi gozoa, esango genuke, bai. Bai, eguraldiak zapuztu egin zuen... Erabat. Eguna beltza tokatu zitzaigun, jai giroa prestatu genuen eta ikusi nahi genuena zen persona asko eta denak ongi basatzen eta aldarrikapenak, guztia jai giro bat eta dena prest edukita ez genuen horrelakorik ikusi bat ere. Aldarrikapenak bai egia da hasiera batean edo jaiari hasiera emateko gure sortzenkidea den Nora Salbotxek irakurri zuela berak prestaturiko testu bat oso hunkigarri eta polita eta ari zen euriarekin hunkigarriagoa are gehiago eta eskertzekoa berak nola ikusten duen sortzen eta ze era politian azaldu arazi zigun eskertzekoak ere Pol Bilbao Kontseiluko idazkari nagusiak eskaini zizkigun hitzagatik, baina ja goiz-goizetik eta egiten zuen euri jasarekin genekien. Ez genuela irekiko gune bat, gune nagusian ere gauza guretzat garrantzizko gauzak, adibidez guraso elkarteen tailerrak eta ezin izango genituela burutu, ezin izango genuela paella egin, ezin izango genuela, ezin horrek, nahi eta ezin horrek, sortu zigun horrelako gazi xamina, ezta? Bai, azkenean ez bakarrik gauzetaz disfrutatzeko partaidetza ere jaitsi egin zen, jendea, bai. Eberdi partean jende oso gutxi ibili zen, gero ja baretu zuen eta arratsaldeko kontzertuetara eta ikusi genuen gazte talde bat, oso animatuta gainera, irakasle askore hurbildu zen guregana. Bildu genuen horrelako jaikutsu pixka bat ikusi ahal izan genuen amaieran, atxalde partean. Horrek ere gero gelditzen zara, dena bildu egin behar duzu, dena bere baitara itzuli, eta dena, horretarako behintzat poza pixka bat edo indar pixka bat eman zigun, baina gero zenbakiak ikusita eta genekien izugarrizko galerak edukiko genituela. Bai, ez bakarrik irabazirik ez, baizik eta galerak. Hori da. Sortzen elkarte oso garrantzitsu, baina xumea da. Eta bazkideen kuotakin, diru laguntza publikoekin, eta zatitxo bat edo behintzat sortzen jaian ateratzen den diruarekin, baldin bada, horrekin biziraupena edo urteko diru laguntzekin eta guztia urteko, esango genuke. Nora diruz behintzat hori garrantzitsua dela guretzat. Eta ez dirurik sobera ere zatera, baizik eta galera handiak eduki genituen orduan, guru sortzen bezalako elkarte batentzat hori jasan ezina da. Horregatik ireki genuen kontu korrontea eta jendea pozik, ez dakit ikusten duzu kontzeptuetan eta jartzen dizuela. Haupa sortzen eskerrik asko eta 10 euro. Gora zuek, animo! 15, 20, 30. Venga, zuek gabe ezin da hezkuntza ulertu eta ez dakiz zenbat. Eta orduan, horrek ematen dizun poza eta hunkigarria da, ez? Gero, lagunak eta espero ez dituzunak esaten dizutela, ez hau
nire kontu, ez dizuet kobratuko, edo hau ez dizuet tal, edo nik horrela lagunduko dizuet, edo nik... Eta orduan jendearen eskerrona edo, ez, zeukigarria dan horrelako momentuetan. Baina, bi aldeak ditu. Bai, ekonomikoki oso desastre handia izan du delako. Baina gero, ez dakit ikusten duzu ere jendearen harrera eta nolakoa den eta hunkigarria benetan, gurekin nola portatzen den, eskerrik asko. Bai, eta proiektua polita dela, ekarpenak egiten dituela gizarteari, jendearen babes horrek erakusten du, ez? Bai, jendearen babesak erakusten digu, ezagutzen gaituela, garrantzitsuak garela, nolabait, ez eta xumeak izan, gure eginkizuna serioa dela, garrantzizkoa dela, eta hori estimatzen dutela, ezta? Jendeak eta horrek poza ematen digu, bai. Bai, euskal hezkuntza publikoaren alde. Bai. Orduan, hori, gutxienez erantzun positiboa jendearen aldetik, aste bakarrik ez da, oraindik ez gara astera. Oraindik ez da astera iritsi. Dena den, animatu nahi dugu, mezua zabaldu eta alduenak mesedez, sortzen eri lagundi ezaion, ez du importa zenbatekoa baizik eta, pixka hori ere oso ongi etorria izanen dela gure elkartera. Esan duzu hori, sortzen sumea saloa dela, eta pasaren astean izan ere, orain dela aste bat, Bolondresen bila zeundeten. Nork hartzen du parte, edo nork hartu zuen parte jaian? Bolondres gisa batez ere gurasoak izan ziren, eta gauza oso ez dakit kuriosoa edo gertatu zen, Euriza parrada guztiaren tarte horretan, milaka ez duket esango, baina bai esku asko agertu zirela, nik lagunduko dut, zertan laguntzen dut, zer, eta gustatuko litzaidake esatea bakoitzari bazuk hau eta egintzazu bestea etorri nirekin, baina tabernari nahiko genituen, zerbitzari asko eta lagun mordua bildu ginen jende gutxiarentzat. Orduan, momentu horretan ez genuen laguntza behar hori egiteko, baina orain eskatzen diegu esku guzti horiei eta laguntza txikia balin bada ere behar dugula eta ekarpena egiteko. Eta orain zeintzuk dira planak? Kontu korronte bat hor dago, hor ekarpenak egiteko? Kontu korrontea hor dago, ekarpenak egiteko, gero, izan genuen denbora kaskarrarekin ere jendea etzen hurbildu, beraz, aurtengo jaiaren leloarekin prestatuta genituen kamiseta politak ezin izan genituen saldu. Eta orduan eskolaz eskola salmenta egitera joateko da gure asmoa, eta nahi duenak ere eskuragai ditu gure kamiseta politak, San Ferminetarako aproposak, aurten zuriak eta gorriak atera baititu, eta hortan ere arituko gara buru belarri, eta akaso beste gauzaren bat edo burutuko dugu, baina oraindikan gaude, gauza guztiak jaso, dagokionari itzultzen, kontuak egiten, lan asko daukagu, eta oraindikan, ez dakit, tartetan edo, bilatu beharko dugun ere beste moduren bat, zuzenean kontuan sartu baino, ere beste modu batzuk lan egiteko eta diru zerbait ateratzeko. Aurtengo leloa zela euskaratik guztion eskola sortzen. Aurtengo leloa eta nik uste dut... Betikoa? Betikoa ez, baina sortzen zer den edo oso labur biltzen duen lelo bat, eta betiko ez dakit, baina oso baliagarri sortzen zer den ezagutzeko bai. Ze eskola publikoa aldarrikatzen dugu, guztiona eta guztiok kabitzen gean eskola, euskara ardatza duena, ez dakit oso mamitsua, lehenago ere hemen bertan horri buruz hitz egiten aritu gara, eta oso lelo mamitsua dela iduritzen zait aurtengoa, gure kamisetetan ere horrelako leloa agertzen da, eta
oso baliagarria. Zer den sortzen modu motz oso labur batean, titular batean, esango genuke esplikatzeko jendeari zer den. Bai. Orduan, kamisetak salgai daude, Bai. Zuen webgunearen bidez eskuratu ditzazkegu? Asmoa da, hasiera batean eskoletan Bai, esan bez, bai. salmenta eskolen bitarteaz egitea, eta gero ikusiko dugu beste era batzuek ere akaso izanen ditugu, eta zabalduko dugu. Beste ekintza edo beste ekimen edo beste zerbait pentsatuz gero, ere, orain gaur egun sare sozialen bitartez eta berehala zabaltzen da eta zabalduko dugu. Baina gure lehenengo asmoa eskolei eskaintzea da. Eta eskaintza hori burutu eta denak saltzen baldin baditugu, ez dugu beharrik, ez? Baina, nola doan gauza, poliki-poliki. Ezin dugu dena gure gain batera hartu, pausoz pauso joan behar dugu, eta lehenengo pausoak, lehenengo kontu korrontea ireki, eta jendeari ekarpenak eskatu, bigarrenik kamiseta salmenta egin, eta non eta guk uste dugu gure bazkide eta sortzenkide eta urte osoan lanean aritu diren hoien etxeetan, ikastetxean bertan, eta lehenengo hoiei eskaini behar diegula, horrela pentsatu dugu, eta gero beste pauso batzuk ere akaso etorriko dira, poliki-poliki eta gero-gerokoak. Elkartasuna ere erakutsi dute, festan ere parte hartutako hainbat, kontratatutako eragileek edo ez dakit. Bai, jende askok ez dakit jaia oso anitza da eta gauza asko behar dira. Iturginatik hasi, elektrikaria, behar da ogia, behar da lana, ez? Horietako askok denek zein laguntza estimagarria eman duten, esan ez, nahikoa duzuen galerekin, nik hau ez dizuet kobratuko edo begira, zati hau nire gain hartzen dut eta horrela nire aportazioa eta beste zati txiki hau besterik ez edo. Haiek ere bere ekarpena egin dute eta eskertzekoa, estimatzekoa asko. Baina hala ere, hori beharra hor dago eta aipatu bezala, nun kontsultatu dezakegu kontu zenbakia, kontu korrontearena? Gure web orrian jarrita dago, badakit sare sozialetan ere zabaldu dela, eta komunikabide askoren web orrialdetan ere jarrita dago. Ez du, nahi duenak ez du aitzakirik laguntzeko edo kolaboratzeko, ze edo zein lekutan aurki dezake erraz. Ez dakit zerbait gehiago nabarmendu edo azpimarratu nahi duzu, Eitziber? Momentuz jaiaren inguruan, deus gehiago, tamalez ez zaigula atera jaia guk uste bezain ongi, eta gure asmoak ez direla bete, hori beti tristura eta pena da. Eta sortzenek jarraituko duela, bere urte honetan ere gogoeta urtea da, eraldaketa urtea, honek indarrak pixka bat zapuztu dizkigu ez da, eta baina aurrera jarraituko dugula, sortzen eraberritzen ari garela, sortzen kideak aukeratzeko parada izanen dutela, sortzen zer nahi duten izatea, nolakoa nahi duten izatea, eta guzti horri, prozesu guzti hori amaiera emango dion ekainean elkarteratze bat egingo dugula. Eta prozesu horren barnean, nik uste dut orain indar berritu, ilusio hartu eta prozesu hori txintxo, zintzo, txukun bukatu behar dugula, eta jaiarekin hartu dugun zaplastakoa nolabait aztu, edo konpondu, eta aurrera begiratu, eraldatu, eta sortzen berri bat sortu, hazi berri batekin, baina jarraitu, aurrera begira jarraitu. Mezu baikor horrekin geldituko gara? Eskerrik asko. Zuri? Gonbidatzeagatik, plazerra da, gonbidatzen gaitu zuen bakoitzean etortzea,
Eta, hurrengoan, aber tokatzen den gai alaia eta, ez dakit, beste motatako. Bai, politagoa. Zerbaitekin etortzea. Bai. Eskerrik asko, Aitziber. Zuei. Hurrengora arte. Bai, agur. Maiatzaren 27tik 29 arte ikerketak hitzordua du Baionan Udako Euskal Unibertsitateak antolatutako ikergazte dela eta gaur beste proiektu bat ezagutuko dugu, Miren Aldasororena. Saguzarren izurriekiko, izena luzea da, berak kontatuko digu. Arratsaldeon, Miren. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, pixka bat urduri, baina ongi. Bai, azkenin, ostiralean gaude eta astelehenean hasiko da. Bai, zure lehendabiziko aldia ikergazten? Ikergazten bai, lehenengo aldia da ikergaztera noala, baina kongresuren batean egon izan naiz aurrekoan. Eta lan berberarekin edo? Antzeko gaiarekin, baina lan pixka bat ezberdinekin. Bai, oraingoan masterra mailerako lana aurkeztuko dut, eta beste kongresu batzuetan egon naiz gradu mailerako lana aurkezten, eta lan honekin berarekin, baina beste atal batekin ere. Bai, esan bezala, Saguzarren ingurukoa da, baina azaldu iguzuzuk hobeki. Bai, guk egin dugun ikerketa honetan, hartzen dira ardatz Euskal Herrian ditugun 3 ferra saguzar, direla Saguzarren famili bat. Askotan Saguzarren inguruan hitz egiten dugunean uste dugu espezie bakarra dela, baina 1000-tik gora espezie ditugu eta Euskal Herrian 25 bat. Orduan, justo Euskal Herrian ferra saguzar 3 espezie dauzkagu, eta nahiz eta antzekoak izan, dituzte beraien ezberdintasunak eta ikerketa honetan beraien dieta aztertzen da. Eta nola gainez hartzen den, eta hori gutxi gota bera. Mahasti sistema batetan? Hori ez da nire, justo da beste lan bat. Bale. Nirea da, ikertalde berdineko 3 goaz, Saguzarren inguruan hitz egiteko, eta nirea da, hori ferra saguzarren dietaren gainezarpena. Izurreien aldea beste ikertzaile batek egingo du, baina hori nirea zentratzen da beste atal baten. Eta zuk biologia ikasi zenuen, orain masterrean zaudela aipatu duzu. Masterreko lana aurkezten dut, masterra biodibertsitateko masterra egin nuen ikasi ere EHUn egin nuen, Leioan, eta masterra bertan egin nuen. Eta amaitu nuen irailean, eta orain bertan hori amaitu zen, eta lanean ari naiz beste arlo baten. Eta esan duzu hau dela zure masterraren azkenengo, masterra bukatzeko proiektua. Nola izaten ari da prestaketa gainera orain ikasturte amaieran gaude, ez dakit dagoeneko amaitu duzun edo bi gauzak batera? Hori egin nuen masterra amaituta dago, baina azkenean pixka bat luzatzen joan gara lan hau, pixka sakontzen ere, artikulo bat ere bidean daukagu. Eta hartaz, lanarekin bateratzeko hortxe gabiltza, eta orain azken txanpan hori aurkezpena prestatzen eta horrela, baina bagoaz aurrera. Ze nolako ikerketa izan da, zer aurkitu duzu? Gu ikerketa honetan dieta aztertzeko oinarritzen gara gorotzetan aurkitzen den DNA-an. Eta hartaz, badago lana, gorotzoiek lortzeko, eta baita ere laborategiko lana DNA hortatik ezagutzeko ze jaten duten. Gure espezie hauek intsektu jaleak dira, baina ikusi dugu ezberdintasunak dituztela eta espezializazio nahiko maila handia dauzkatela 3 espezie hauen artean. Batzuk, tamaina ezberdinekoa dira, dituzte ezaugarri ezberdinak eta horren arabera espezializatu dira intsektu batzutan eta bestetan. Zergatik aukeratu zenuen gai hau? Hau atzetik
baditu urte batzuk, azkenean nik biologia ikasi nuen, eta nahiko argi neukan animalien inguruko zerbait nahi nuela. Eta, lehioan zeuden ikertaldeetatik, hau zen, xaguzarren inguruan lan egiten duen ikertalde hau nahiko potentea zen eta interesgarria iruditzen zitzaidan. Pixka bat ekologiarekin ere uztartzen delako ere. Eta, ekologia esan nahi dut, zergatia, ez? Azkenean, zergatik jokatzen duten animalio batzuek jokatzen duten moduan, eta, beti ez galderei erantzuna bilatzen. Eta hartaz, iruditzen zitzaidan interesgarria zela, uda batzutan egon naiz beraiekin laginketetan lanean, eta azkenean, gradu amaierako lana ere beraiekin egitea proposatu zidaten, eta horren arira, masterreko lana ere beraiekin, eta azkenean, nahiko zera luzea izan da, baina gustora egon naiz, taldea ere giro polita daukagu gure artean eta horrek ere beti laguntzen du. Bai, pluralean hitz egiten duzu talde bat zarete. Hori da. Badira, bi irakasle eta gero oraintxe bertan daude bi pertsona doktoretza egiten eta beste bi pertsona, bat langile moduan eta beste bat ere nirekin ikasi zuena, orduan hortxe gabiltza gazte batzuk eta irakasleak eta guztion artean ondo moldatzen gara. Esan duzu Euskal Herriko saguzarrak direla, gorotzak aztertu dituzue, nola egiten da hori, nondik mugitzen zarete edo? Kasu honetan saguzarrak harrapatzen dira gauez, gautarrak direnez, beraien kolonien inguruan jartzen dira sare batzuk, txorien laginketetarako erabiltzen diren antzekoak. Eta, sareetan erortzen dira, animaliak babestuta daude, orduan kontu zibili behar da beraiekin. Eta saguzarrak egiten direna da, galtzerditxo batean sartu, ordu erdiz edo horrela, gorotzak uzten dituzten arte, eta gorotzak gordetzen dira laborategian aztertzeko eta animalia askatzen. Pixka bat, kuriosa. Zer suposatzen du zuretzat lan honek? Ikasketa prozesu bat, azkenean bai landako lana nola egiten den, eta laborategian ere ordu asko sartu behar izan ditugu. Eta, aurrera begira ere gustatuko ditzaidak hildo honetatik jarraitzea, baina ez dakit posible izango den edo ez. Ikerketak bai. Eta, ikerketa, ala ere irekia zaude edo... Beti gustatu izan zait ikerketaren mundu hau. Eta, baina nahiko zaila da lekua aurkitzea. Eta geroz eta, azken urtetan pixkat zailagoa oraindik. Beti azkenean gehien bat finantziazio arazoengatik. Baina, lortuko bagenu zerbait, hortik jarraitzea, polita izango litzateke. Eta horretarako kongresuek garrantzi handia dute, eta esan duzu hau ez dela izango zure lehendabizikoa. Hori da, esan dudan bezala, gradu amaierako lana talde honetan bertan egin nuen, eta uste dut izan zela 2017ko udan EHUk eta Udako unibertsitateak eta Nafarroako unibertsitateak antolatu zuten saguzarren Europako Kongresua Donostin. Eta aukera izan nuen bai parte hartzeko eta ikusteko ere kongresuaren atzean dagoen guztia, antolak eta hori lan asko daukala atzean. Eta alde batetik hori, eta aurten azaroan, uste dut izan zela, naturzientzien topaketa Gasteizen, ere Euskal Herri mailan, eta horre izan nuen aukera poster moduan posterra aurkezteko. Zenolako esperientziak izan ziren? Oso aberasgarriak egia esan. Azkenean jende asko ezagutzen duzu, mundu hortan dabilena, kontaktuak ere egiten dira, eta giro politza. Eta ikusteko ze ikerketa dauden momentuan, nondik nora doazen bideak, zein aukera dagoen, eta ikasteko ere oso baliagarria. Bai, ezagupenen eta lan egiteko eren elkartrukaketa, ez? Bai. Eta esan duzu poster moduan aurkeztu zenuz? Hori da, aurreko bi kongresuetan poster moduan aurkeztu izan dut, eta honakoan da lehenengo aldia ahozko aurkezpena egiten dudan.
ea zer moduz ateratzen den. Hasteko, lehendabiziko hietara bueltatuz, nolakoa da posterrak eraikitzea, lan guzti hori laburbiltzea? Bueno, azkenean da, hori ez duk esan duzuna, dena azkenean lan luze bat asko laburtzea eta gainera posterrak bisualak izan behar dute, momentu batean arreta ditzeko eta informazio ahalik eta gehiena momentuan jasotzeko, ez? Eta orduan, beti jokatu behar da pixka bat horrekin, irudiekin, eta informazioa hori kondentsaten pixka bat, eta... Erronka. Hori da. Bai. Eta kasu honetan, ahozko aurkezpena. Bai. Ahozko aurkezpenekin izan dudan kontaktua gehiena izan da, hori, gradu amaierako lana eta masterreko lanak defenditzeko orduan. Nahiko formatu antzekoa da, 10-12 minutuko aurkezpenak izan behar dute eta gero galderen tartea, espero ezagun ondo ateratzea ikusiko da. Beno, orduan, behintzat pixka bat landuta ez, bai. Eta esan bezala, astelenean bertan, nola bizitzen ari dituzu azkenengo egun hauek? Orain ja aurkezpenari kaina pixka sartzen, eta hori, behintzat astelenean da, eta hori goizean kenduta gero ja lasaitasunez. Baina, orain hori, pixkat lantzen hori, aurkezpena eta azkeneko pintzelak. Hurrengo egunetan hitzaldiak, tailerrak ez da bukatzen edo ez da mugatzen bakarrik aurkezpen horietara. Nola biziko dituz egun horiek? Ere, ikasketa moduan, tailer ezberdinak daude, guri ikertzaile moduan edo tresnak lortzeko. Eta, ze erakusten diguten eta ikasteko prestere. Eta, jendea ezagutzeko Euskal Herri mailan ere, ondo dago. Ezagutzen zenuen Ikergazte Kongresua? Entzuna neukan, azkenean, departamentuko orain doktoretza egiten ari den neska bat aurreko kongresuan egon zen, eta ere irakasleek komentatu izan digute. Orduan, ezaguna nuen, baina, Kasu honetan, kongresu generalista da, alor asko elkartzen dira hor. Bai, azkenean da Euskal Herri mailako ikerketa guztiak batzen dituena. Orduan, alde hortatik ere bada beste erronka bat, ez? Aurkezpena nahiko divulgatiboa izan behar duelako eta ezin zarelako hain zehaztasun handietan sartu eta ahalik eta jende gehienek ulertu dezaten. Orduan, hortxe ere badago erronka txiki bat. Batez ere fokoa jartzen du gazteetan eta euskaran. Hori da. Hori ere garrantzitsua da, ez? Azkenean, ikustaraztea ikerketa euskaraz ere egin daitekela. Eta, oso garrantzitsua da mundu mailan ingelesa ez egiten da dena, baina, gurean ere ari gara, ez? Eta euskaraz ikertu daiteke eta lan egin daiteke eta hori zabaltzea eta ikustaraztea ikustea garrantzitsua dela. Euskararen estatuserako ezinbestekoa. Bai. Eta esan bezala ere gazteei zuzendutakoa. Hori da, azkenean, lehen esan duzun bezala, kongresuetan parte hartzeak eta hala, gero bekak direla eta lana bilatzeko eta horrela, puntuak ematen ditu. Orduan, holako kongresu bat egiteak, guretzako ere aukera ona da, hori etorkizunera begira, ez? Ezagutzera emateko zure lana edo bai. Eta orduan, esan bezala, lan hau masterra bukatzeko lana da, eta gero ze planak dituzu, garatzen jarraituko duzu edo? Baditugu hainbat aukera ikerketa hildo honekin jarraitzeko, baina lehen komentatu dizudan moduan, ikerketa badago, baina finantziazioa falta da. Orduan, bekak eskatu eta sortea baldin badaukagu horrekin jarraitzea eta bestela beste zerbait bilatu beharko dugu. Hala ere, orokorrean ikerketa jendeak ez du aukeratzen bide hori, ez dakit biologia mundua nolakoa den, ze nolako joerak daude?
Bueno, igual gure sektorean bai dela arruntagoa esan dezagun, baina horrek ez du egiten erresagoa izatea ikerketa hortan sartzea, ez. Azkenean jende askok, nire inguruan ikusi duena behintzat, izan da, edo bekak lortzen dituzu, edo bestela enpresa pribatu batean sartu eta enpresak berak finantziazioan baten dizu ikerketa egiteko. Orduan, ikerketaren munduan bi aukera hori daude. Eta gero, bestela sektore pribatuan lan egitea edo publikoan, oposaketak eta horako gauza, baina badago jendea ikerketara mugitzen dela edo ikerketa hori aukeratzen duen. Eta badituzu edo baduzu plan konkreturen bat datorren ez dakit ikasturtera begira edo, bai, aipatu daiteke edo, Ez, egia esan, oraintxo bertan nahiko galduta nabil. Asko daukazu gainera, bai. Orain, azkenengo txanpa hau guztiz, masterra bukatzeko, kongresua, bai. Parte hartuko du ezagutzen duzu norbait? Norbaitek? Uste dut lehen hasieran komentatu dela, ikerketa taldeko batzuk bagoaz dela, bagoaz ikerketa taldeko 4. Eta justo aurkezpenak astelehenean ditugu nahiko jarraian. Orduan, bintzat ezagunak baditugu. Eta egia esan, ikerketa taldetik kanpo ez dakit, gero beti sorpresak aurkitzen ditugu. Jendea aspaldi ikusi ez duzun jendea onlako lehikutan aurkitzen duzu eta ikusiko da ezagunen bat badagoen edo ez edo. Ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun, Miren? Uste dut guztiei, esan behar nuen guztia gutxi gora bera esan dugula, así que... Orduan orain gelditzen dena da disfrutatzea hurrengo egunetaz. Mila esker, ikusiko da zer moduz doan aurkezpena eta gero hurrengo egunak ikasi, disfrutatu eta... Hori da. Zorte hon eta hurrengora arte. Hori da, hurrengora arte zuei ere. Eskerrik asko gonbidatzeagatik eta plazer bat izan da. Gero arte. Agor.